Lehenengo kasua ezagutu genuenean, argi esan genuen kasu hori izan zitekela kasu bat praktika orokor eta normalizatu baten baitan. Orain, salatu berri ditugun 10 kasu hauekin, hipotesi hori konfirmatzen da eta gerian geratu da praktika txarrak ematen direla mediko batzuen aldetik, sindikatu medikoak ordezkatzen dituen mediko batzuen aldetik osasun bidean. Gobernuaren utxikeriak behartu gaitu ustelkeriaren aurkako bulegora joatera eta bulego honen esku ustera labek duen informazio guztia benetan argitzeko zer gertatzen den eta praktika txarre hauekin amaitzeko. Ikusten duguna da osasungintza publikoa bidegurutze batean dagoela, alde batetik daude osasungintza publikoa negozio bezala ulertzen dutenak eta beste alde batetik gaude osasungintza publikoa defendatzen dugunak guztion osasuna eta lan baldintzak hobetzeko eta indartzeko. Horregatik, LAB sindikatutik dei berezi bat egiten diogu Nafarroako langileriari, gizarte osoari larunbat hontan egingo den manifestazioan parte hartzera osasungintza publikoaren defentsan.